Eta alaxe, astearen azken txanpa honetan, gaur ere aktualitatea zidoa, kolpez kolpe, Antenatikat. Naizanen oie maizter, laster, bazter baten geldituko dira eta zer. Eta askoz ere gehiago, larun batean, arratsaldeko 7 eta 20 puntuan hasitan, Nogen talde izango duzue zuzenean hemen Hamaika telebistan, eta gaueko 10 pasatxo horretan berriz, tremenda jauria talde kataluniarra beraz baduzue, gure eskaintza, eta astegun honetan badakigu agenda nahiko estua dugula gure herri santu honetan, Hamaikaren eskutik, larun bat iluntzean, aizue, eragozpen bat ala beste etxetik ikusi behar duzuenok, atortxurrok, zuzenean izango duzue, hemen Hamaika telebistan. Bazenekiten gitarra bat ere heldu zela, urrunetik, sakabanak eta toki urrunetan egindako ekoitzetako gitarra heldu zela, atortxurrokera. Da bira okaz esan nahi du denborak, penitentzia pekatua da, delitua da zigorra, zein da libre benetan mundua baldin badauan gora, gorputzatzen utzita metxtanak kanpora nora. Zure gogota oroitzapen denetara, memoriaren arkatzakin eskutitz bagidazten, gauero datorkizuna zure bera da. Tani badakizula, hotzik araura, etzala debate gantzeratik aldeatetik iesi ez, lerro zuzenak maiz daudelako josita esi ez. Renfasea zulatzen atzen gezi ez, esnak gaudela ezin elkarko ametxetan bere izi ez. Badakiela, bere alboan indartsuago garela. Gauero gela ontratik irteten naizela. Harin, neure zaurietatik sendatu nadin, ezinaren min, genezake gure buru barruan eta gure bihotzekin. Zure azala nahi dut eta ezin biok batekin, ametxetan aske sentitzeko dudan aferarekin, eremuekin, jolasten dudala zure besotatean gauarekin. Hitz egiten egon naiz kaskati hot, edikudatin denborarekin, egunero dara bilgun jokoarekin, bukatzen da lehiotik sartzen diren eguzki izpiekin, eta egun argiak beltzen du, galtzen baditut, nora begiratuta zer hieldu.
Doinu ugari beraz asteburu honetan, eta nola ez, igandean, bertsolari txapelketa nagusiaren hitzorduarekin bat eginez, hedabide guztiok izango dugu horren berri, eta zuek ere bai, bertan, Nafarroarenan, etxetik, aizue, bakoitzak ahal bezalaxe edo nahi bezala, pantalla guztietan izango delako albiste beraz, igandean Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia. Bide horretan baina, ez dugu ahaztuko, Araban jaio zen eta Araban zendu asmo duen talde ezaguna, Ertzainak, noski baietz, horren berri emango dizuegu baita Hamaika Telebistan ere. Hau bai, hau esklusiban du Hamaika Telebistak, garai zaharretako esatera ninduan, garai bateko foto edo argazki historiko hauek bildu dizkizuegu, Ertzainak taldeak egindako ibilbidearen lekuko gisa, garai bateko egunkarietako egunkarian gareko argazkia dira hauek, eta lankide dugun Gotzon Aramuruk eskuratu arazi dizkigu, guk pozarren erakutsi dizkizugu, baina esandakoa, ikusmina izugarria, Bizkaian ekingo baitio, bere buruaz beste egiteko Ertzainak taldeak hasiko duen bira handi horretan. Nik enkargatua izan nahi nuen, baina denok izatez jaiotzatik, puta seme batzuk besterik ez gara. Pentsularekin hasi nintzen oso gazte biziotan, gero amazortzi zigarroriak paketeko idealeskin, baina la vida sego zerak ezan ez zuenez. Ez gure gresalerdoa, eta gara mailurteko erotzain umek, biba jaten duta bere ala klaseko kide guztiek proba dute. Seduk hause, destinu petrala hause. Hauxe du nause, alaxe da bai eta ala segiko du izaten aktualitate, zalantzarik ez dugu Ertzainak taldeak. Bien bitarte horretan batzen egiten, kolpez kolpe aktualitate saioa bakarrik ez, elkarrizketa saioa ere badela eta aspaldiko partez kamikazea eta kamikazearen atal horretan, Aner Peritz, ezaguna duzue, bertsolaria bada, baina esan genezake bertsolaria, baina askoz harago jo duela kamikazea atal honetan, Ibai Fresnedoren eskutik badakizue, orain ikusgai baduzuen arren, nahi eran eskuragai duzuela, Instagramen, TikToken, edota plataforma guztietan, eta noski baioetz, hamaika.eus webgunean, gure atalean, kolpez kolpen. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Gorputza bada ajedrez, zer da zuri eta zer beltz. Arauok ez dira sartzen, gure buruetan errez.
niri gustatzen zitzaidan, etxetik datorkizaletasuna, etxea bertsolaria da, esaten du behar. Eta hortik ezagutu nun bertsoa, umetatik eukiet lotura, egia da gero, horrela kondenatuta ere, naizela sentitzen, esan beste bi anai arreba duzkat, eta hoiei oso gutxi inportatzea bertsoa, baina bai, hortik ezagutu nun, gustatu zitzaidan, ondo pasatzen nun, lotura hasieratik intzitzaizkian gertukoak, eta gero pixkanakaia zaletzen junitzen inguruagatik, eta orain ja inguruak gehiago erakartzen hau, gehiago, bai lehen baino gehiago bai bintzat, lehen bate ingururik ez neukalako, baina bai, gero, hori bertso eskolan sartu nintzen zarautzen 13-14 urterekin, ja normalean jendea baino pixka beranduago, baino bertsotan ere ja pixka banekin, eta gero jendea ezagutu, bertso da lekuak ezakizer, eta bai, orain hortik gehiago biziet, baino egia hasi nintzala, etxetik eta ohitura hortatik. Hori ere oso guai, baina, beste batzuk ez daukaten aukera bat. My time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Bada parte hartu duzun sariketa bat, niri asko interesatzen zaidala dela, senyorak sariketa. Niri ere bai. Aurten bigarren edizioa izan dugu, aurtengo sariketan bigarrenean alegia zuk parte hartu duzu, Anela Bakak eraman zuen txapela, zu gelditu zinean txapeldun ordea, eta gero finalistak izan zian Erika Lagoma, Usue Fernandez, Amaia Iturrioz eta Sara Robles, ezta? Sarai, bai. Sarai, hori da, bai. Nahiko nuke jakin zer nolakoa izan da zuretzat bigarren senyora sariketan parte hartzea, eta nola bizi izan duzun, kakotxin artean gizon bakarra izan da. Eta akaso horrek emango digu zer eztabaidatu. Bai, kakotxekin jarriko du, horrek ere eman du zer esana. Bai, azteko senyora sariketa, nik hasieratik bizi izan duen oso neure kontu bezala, eta oso barrutik eta lehengo edizioan gaina saio denetara junditzan, eta finalean gogoratzen naiz finaleko juerga ilegal hori pandemiako ordutegiak, eta Nafarroa nola pasaginan hor bildurtuta, eta bai, olako gauzak beti, hasieratik bizi izan ditut oso neuretik, eta poz handi bat izan zala bigarren edizio hortan gaina nintza, esan dezu, nintza ere bigarren Pamela orde, txapeldun orde, Pamela dun orde, izan zen lehenengo edizioan, eta ni bigarrenean, eta horre ere onintzakintzea konpartitzeekin oso pozik. Gero egia da, komentatu zala, eta ni harritu ere inditzan, eta pixkan buskeatu ere bai, lehen aipatu duzun ze horrekin. Gogoratzen naiz, Anela Bakari senyora sariketan ondoren egin zioten elkarrizketa bat, eta hor galdetzen ziotela. Zer iruditzen zaizu, Anerrek hor kantatzea? Esate dugu, guau. Eta, balitu zela, nik horrik ikusi nuen, bale, itxoin, hau esplikatu behar da, galdera egitea berak niri sortu zian olako zea bat, pixkat, galdu sensazio bat, esan zein uste zenuten zela orain arte sujetua. Ez, zeinentzat uste zenuten ari ginela orain arte egiten gauzak, zeini kantatzen geniola, zeinentzat zirela gauza hauek. Balego bezala, senyoratasun esentzial bat alura murrizten dena, eta ez dakit, pixkat horrekin flipatu nun. Gero, nik niretzat, hori oso eroso, hori da nire bertso munduak orain gehien dudari gabe harreman gehien daukadan ingurua, jende hori da, giro hori da, rollo hori da, hausnarketa hori da, bizipen partekatu hori da, eta pertsonalki oso hortik bizi izan dut, eta inungo gatazkari gabe, baina gero egia da, eukizula zehatxoa, eta hori ere izan zela pixkat, sorpresa edo, baina, erakusgarritxo bat, ez dakit. Pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Herrera, emanaldi bat, lanku enpresak edo, elkarteak antolatutako, sustatutako emanaldi bada, antzerki emanaldi deitu izan zaio diogu, beste batzutan ez, bertso emanaldi ere bai, ez dakit. Eta hori da pixka bat, bitasunetan zentratu da, eta da emanaldi bat, 10 eszena duzka, bertsoa da neurri handi baten bide egile nagusi, baina poesiatik ere baduka, antzerkitik, musikatik, saiatu gara biltzen, eskura genuzkan tresnak, eta horrekin, bitasun konkretuei buruz eta bitasunei buruz orokorrean hitz egiten, pixka bat zeharkatzen gintunaz eta zeharkatu arazten genuenaz, interesatzen zitzaionaz, eta hori egin dugu gero egia da jendea harritu duela eta erantzuna izan dela zeagoa, eta guk guretzat hain kotidianoa dana izan dela igual orokorrean gauza bereziago bezala edo ezakit harridura gehiorekin ikusia, baina guretzat nahiko hori ere, senyora sariketan bezala nahiko modu kotidianoan eta normalian sortutakoa da printzipioz.
Eta gustora egia esan da erantzunekin ere eta oso pozik bai. Jarraituko dugu, propaganda pila bat eta pelmada pila bat ematen dugu instant eta bar, lankuren sare sozialei ere begiratu eta nahi duna enteratuko da. Eta gertatzen ari da, txapelketetan gertatzen dena, txapelketa dira, ondorio seguruenik definizioz dira injustuak, eta gauza batzukin ados gaude, beste batzukin ez, nahiko txapelketa onda juten ari da, sorpresa batzuk ateratzen ari dira, bai belaunaldiz, hori hor dago, baina gero egia da, ikusi ala baita ere, bertso sistema askoz gauza handiagoa dela guk normalean gure egunerokoan bizi dugun hori baino eta gure hausnarketa eta ustezko aldaketa horiek iristen diren lekua baino eta pintatzen dugun arren horrela, gero pixkat txapelketak berak realitate kolpetsua ere eman digula, txapelketa honetan igual horrela gogorren bortitzen eta gehien komentatu dena ere hori izan da Irungo saioan gertatu zen, kriston saioa joan zen, kasualidadez edo ez, baina 5 emakumea izian kantuan, eta batean kriston saiozi joan, eta gero puntuz, kriston hostia eman. Ezustekoa. Eta hor dago Nerea batean finalista argia izan behar omentzuna lepoa iztu, Anela Baka bigarren fasetik kanpora, bestea ezakin nun, Jon Euria ere bebean, gertatzen diren gauzak ez, eta ez dala kulpa ez epaileena konkretuki, ez entzuleena konkretuki, baina ulertu behar da, bertsolaritza bera ere, sistema oso badela, bere egitura dauzkana, bere engranajea dauzkana, eta engranaje horien aldaketa iruditzen bat zaigu ere, arlo konkretutan oso aurreratu ematen dela, hor badagola gauza osoago bat mugitzea gehiago kostako zaiguna, ez? Eta, pixkat izan da, hemen oso ondo zuen gauzatxoak, oso ondo zuen lanketak, zuen bueltak emateak eta zuen bertsolaritza feminista, baina, peña, hau bertsolaritza da, eta ondo egin behar da, eta ez diskursiboki aportatu eta hitz egin zuen gatazka bolleroi buruz. Eta txapelketa pixkat horren erakusgarri dela besterik gabe, eta ulertu behar da, horri ere irakurketa orokorrago bat egin dakiokela, eta bakoitzak bere egingo dio, guk daukigun lekutik, igual hori egiten dugu ezagit. Guk nik, zein horren guk. Nere Ibarzabal dudari gabe, alaiak berak, sustraik ilusio egiten dit, eta sustraik uste dut aukerak dauzkala, gero Maialenek irabaztea beti da oso ondo, baina horiak gertatu denez, gauza berriak esategatik, ez? Maialenek eta Beñatek eta beste denek, baina, batzuk esategatik. Etxe asko guztia, bakarra bat nahi duzu? Venga, claro. Nerea. Vale, Nerea, osongi. Aldaketa bat edo deserosotasun bat badagoela, segun noiz, segun zertaz kantatzeko, kezka bat esaten denarekiko, hartzen diren paperekiko, duda bat, zer esan daitekeen, zer ez, noraino joan, noraino ez, paper hartu, zer performatu, nun kantatu noren paperetik, gizon askoren partetik, gehienen partetik, nik uste, realidade badelako, indar handiz hartu duelako zorionez mugimendu transfeministaren partetik eta indarra bertsolaritzan tope egin delako, eta hor gauza batzuk azaleratu direlako, min asko agertu delako, eta hori erantzuteko jarrera bat hartu delako, eta ondorioz, ez diot inorin meriturik endu nahi, baina uste dut gehiago izan dela hortik egindako kritika batek besteak zipriztintzearen ondoriozko kasi ezinbesteko mugimendu sutil bat, inork konbikzioz egindako lanketa bat baino ez. Egiturazko aldaketari datorren? Ez dakit. Oraindik ere bertso mundu hegemonikoa sistema orokor haundi hori zein da, lehengo bera bidetaile aldatuta, eta oraindik violentoa da, oraindik ere inkomodoa da, eta oraindik ere gauza asko gertatzen dira eguneroko plazan, eta oraindik ere erosoena da indarkeria produzitzen duen gorputz hori izatea da oraindik ere erosoena eta errazena, eta errazen horri tiratzen zaio. Gero, bestelako aleginak badaude, bestelako aleginak eskertu behar dira, bestelako alegin horiek nork sustatuta egin diren esan behar da, nondik datozen, baina askotan gero alegin horiek ere noiz eta nola eta zenbateraino diren aldiro egitekoak, eta igual inkluso erraza dela dakizunean txalotua izango dela zure maskulinitate
uste zaul eta berri hori plazara ateratzea, baina gero 8ko txikian sagardotegiari buruzko txiste munduko matxunoenak egin behar dituzunean, hor ja bada ez duzula dudan jarriko, ze asko jokatzea da. Prest? Bai, Zein da gehien gustoko ezun soinua edo hotsa? gustatzen zait euritan baino aterkia entzutea. Euria baina ez lurrean baizik eta aterkian. Zein da gehien gustoko ezun usaina? Izara garbitu berrien usain hori, Zein da gehien gustoko ezun zaporea? gozoa eta bexamela. Bexamela, joder. Eske kroketak egin zituen atzo pixukidea. Zein da gehien gustoko ezun instantanea irudia edota argazkia? Izotz gauzak. Hola, glaziarrak eta gauza hotz urdin txuri, paraje hori. Holako zerbait. Zure krasen bat aitortuko zenidake? Bertsomundukoa? Naiz na? Bertsomundukoa, Amesartzaileus gaztetan. Amesartzaile gaztetan, argazki hori. Zure bertsolari gogokoena? Miren Artetxe. Miren Artetxe. Edarki. Zertan zara superona? Nahi superona, lehen hobea, azkenaldian praktika galdu dut, baina hitz egiten A-E-I-O. asei horrula etzi gondu zaket, ito butareki, segu horre, arreli, eske lehen superona nintzen. Bueno, eta traketxa, Beste denean, hori kenduta, baino, a ber, bota zerbait hola zehatzagoa. kirolean. Koordinazio eskatzen badu batez ere gorputzekoa. Zure amets egingarriren bat, Neitu oraintxe bertan, edo aldaketa klimatikoa eta beroketa globala eta hola gertatzea ja, edo gure etxeko kalefazioa konpontzea ja. Osa, dauka. zein da azken urtean gehien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizun? Hola, buklean entzuten dugun horietako bat. Izango da igual... Ai ama, zergatik ez dakit izena? Ez da nola izena duen, kanta dakit osori, baina anariren beti zuloaren beldur, zuloa irterazen, ez da nola izena duen. Entzun dut, aurten, deskubritu dut horrela aditasunez aurten, abestian letra eta musika eta horrela adi jarrita, eta lokura bat iruditzen zait. Osa, iruditzen zait, ez dakit, oso koherentea. Zertan nahiko zenuke hobetu sakondu edota garatu? Koherentzian. Nahiko nuke jakin batetik ez esaten, hori azkenaldiko hausnarketa, beti esaten da, eta jende asko esaten du, baina bueno, niri orain ere zaitukatzen, eta neurtzen intensidadeak. Gauzen intensidadeak. Zer noraino bizi, zer mugatu, zer gauzak pixka bat relajatzen eta distantziatik begiratzen eta ikasi oso pertsonala da eta ez da bat ere konkretua, baina oraintxe bertan hori igual. Zer esango zenioke 5 urteko Anerri eta zer etorkizunekoari? 5 urtekoari esango nioke, kaixo, Aner, ez zara ados egongo nirekin, baina relaja, osea, normala da, pasako da eta gero egongo zara. Eta etorkizunekoari esango nioke, ditu horrekin lotuta, hau oso bertso zea bada, rekurso bat. Eta espero dut ez naizela zurekin ados egongo, eta ziatuko nahi lasai hartzen. Dira oso bien. Oso ona. Agurtzen juteko botako dizut Bea Egizabala ikusi dizun galdera, bai? Eta galdera da, elektrizidadea ala gasa? Neri pasatzen zait joten naizela oso inteligente pintak egiten eta nire diskursitoa botatzen, eta gero ez dakit ezer eguneroko gauzei buruz. Osea, oraintxe bertan kaldera apurtuta daukagu, eta ez dakit zenbaterainokoa den kaldera apurtu baten dimentsioa. Osea, badakit urberorik ez daukagula eta joan behar dudala lagunan etxera dutxatzera, baina ez dakit bitrozeramikak berotzen duen edo ez. Barkat lolakoa naiz, motza naiz. Zer jodituko luke gehiago mundua? Kalkulatzen dut elektrizitatea hobeto dela, ez? Neri bildur gehiago ematen dit iluntasunak hotzak baino. Wow. Etorkizuna elektrizitatea da. Elektrizitateak askoz gauza gehiago egiten ditu. Bai. Ez daukat idearik, osan norbait kontaz baldin badakik ez hartu serio esaten dituen gauza. Aner, urrengo gonbidatuari galdera bat utzi beharko diozu. Euskal Filo ikasten dut, ez du ematen. Baina Euskal Filo ikasten dut, eta grazia egiten dit, ze jendea oso toke da honekin, eta nire galdera da. Sorioneku edo Iruña Beleia. Oso ona. Zer sinesten duzu, zer gustatzen zaizu, zer... Aner, plazerrutxa izan da, zuen zutea. Egongo ea. Bai, bueno, musu. Aio. Aio. Arte. Loaren beldur
waste my time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.